Torino talde klasikoa da Italian, baina garaibateko Torino handi hartatik oroitzapenak besterik ez da geratzen. Aurten mailari eusteko gorriak ikusten ari da. Hala ere, Beñola Italiako talde handinetako bat zen. 7 aldiz irabazi baitzuen eskudetoa eta jokalarien artean Valentino Mazzola mitikoa izan zuen. Hegazkin istripuan 18 jokalari hil ziren eta horren bestez, Torino Italiako talde kutxunetako bat jota geratu zen. A seriera 2011an igotzen azkeneko aldiz. Iaz gora egin zuen eta 7. sailkatu zen. Aurten ordea errenka dabil ligan, baina Europa Ligan maila ona erakutsi du Brujasen atzetik 2. sailkatuta. Gianpiero Ventura du entrenatzaile 31 urte daramatza hainbat talde zuzentzen. Eta Fabio Quagliarella da jokalaririk ezagunena. Aurten 14 partida jokatu ditu ligan eta 4 gol egin ditu. Europa Ligan beste 2 gol sartu ditu. Gaur egun Turineko Estadio Olimpikoan jokatzen du, 28.000 ikuslerentzako tokia du, eta Atletikek 1.400 sarrera jasoko ditu. Joaneko partida otsailaren 19an jokatuko dute.